Bai, argi dago egungo krisia eredu soziopolitiko eta politika ekonomiko konkretu baten ondorio dala. Eta argi dago baita daukagu marko instituzionalak ez diola erantzuten eta gure eskuak lotuta dauzkala beste eredu batzuk aurrera eramateko, ezta. Horren adibide da, ba, kalegabetzen inguruan egon beharko ziren legiak eta egin beharko ziren aldaketak ezin ditugula egin eta gure egunerokotasunean behar ditugun gauzetaz erabakitzeko dela politika fiskala, dela sanitatea, dela hizkuntza, hezkuntza, ingurugiroa, energia ezin dugula erabaki. Hau da, gure egunerokotasunerako guk beste gizarte eredu bat sortzeko behar ditugun tresnak ez ditugu eskuan. Eta horrek esan nahi du guk burujabetza behar dugula, ez bakarrik bihotzez, baizik eta buruz. Herri honen biziraupen erako burujabetza behar dugula, maila guztietan erabaki altzateko eta beste gizarte bat zuzenagoa, justuagoa, banatzaileagoa eta denoko beto biziko garena bermatzeko. Horren adibide dira, dauzkagun aurrekontuak estaduti datozenak, ez da? Pertsonen aurretik finantzak eta bankoen zorrak eta zor ilegitimo bat jartzen da. Denok ordaindu behar duguna eta krisi hau areagotzen duena eta pobrezia eta recesioa oraindik handiago egiten dutenak, eh? Eta horregatik gu ona begira esaten dugu, badugu beste eredu bat, beste eredu sozioekonomiko bat, horrek eskatzen du beste politika fiskal banatzailea, benetan daukanari gehiago eskatuko diona, ez daukanari emateko, eta politika sozial eta publiko zuzenak, eta benetan gure ongizatea bermatuko dutenak ziurtatzeko. Adibidea badira, Gipuzkoako Diputazioan urtebetean bakarrik, ja norabide aldaketa bat eman da, ez da, eta fiskalki hainbat neurri hartu dira, berbanaketa hori egiteko eta behar sozialai hobeto erantzuteko. Justu, ba, Bizkaian PNV-rekin, Araban PP-rekin eta ikusten dugunaren alderantzizkoa eta estatuan dudarik ez alderantzizkoa baita, ba, jarraitzen delako krisi honetan, ba, areagotzen. Beraz, alternatiba badago eta bide horretan aurrera pausoak eman nahi ditugu.